Egunon guztioi, Jaun Andreok, mila esker gaur hemen gurekin egoteagatik eta ongi etorri lehenengo aldiz ospatzen ari garen Gipuzkoako parte hartzearen egunera. Ongi etorriak ere streaming bidez jarraitzen ari zareten guztioi. Gaurko jardunaldia, Gipuzkoako Foru Aldundiak antolatutakoa, helburu nagusi batekin jaio da. Enpresetan, partaidetzaren eragina Gipuzkoaren garapenean gizarteratzea. Además, hoy estamos aquí para poner en valor los... Gainera, gaur hemen gaude, pertsonek enpresan duten parte hartzeari dagokionez lortutako lorpenak emaitzak balioesteko. Gipuzkoako eragile eta enpresa guztien lankidetzazko gobernantzaren emaitza dira. Eta horrekin batera, sustapen politikak Aldundiaren laguntzak ditugu. Hainbat modalitatetan, parte hartzea, sustatzeko kudeaketa, finantzaketa eta erabakiak hartzean. Zenbakietan irudikatu ditzakegu. Azkenengo 4 urteetan, Gipuzkoako 400 eta 31 enpresak Aldundiaren laguntzak jaso dituzte langileen parte hartzearen modalitate guztietan sustatzeko. Gure lurraldean 1.200 pertsona baino gehiagok eskuratu dute 232 enpresaren jabetza eta 20 konpainiatan etorkizuna eraikiz programaren barruan parte hartzeari lotutako proiektu pilotu eraldatzaileak jarri dira abian. Gipuzkoa es un territorio diverso donde... Gipuzkoa lurralde anitza da, eta bertan partaidetza ulertzeko hainbat modu daude. Guztiak dena den personekiko konpromisoa sustatuz eta garapen orekatu eta kohesionatu territoriala bultzatuz. Horrela, ikusten gaituzte kanpotik, eta nola ez, guri dagokigu hori barrutik ere modu berean ikustea. Eta horregatik gaur emaitzak zuekin konpartitu edo partekatu nahi ditugu, izan ere best practice gisa hartu dituzte gure praktikak eta gainera hori guztia parte hartzea sustatzeko eredu publiko bati dagokionez. Gainera, Europako finantza partaidetzari buruzko argitalpen bat ere eman dizuegu, horre bertan sartu da gure eredua. Barne, gure eredu eta lorpen hauek partekatu eta aztertu nahi ditugu, baina jardunaldiarekin hasteko eta ongi etorria behar bezala emateko Gipuzkoako diputatu nagusiari emango diogu hitza, Markel Olano jauna. Zurea da hitza. Egun guztioi eta ongi etorriak Gipuzkoako partaidetzaren egunera, lehenengo egun honetara. Niretzako plazer bat da zuekin guztiekin egotea, eta plazerra da egotea bereziki hemen Txillidalekun, eta ez bakarrik estetikoki zoragarria dalako, goiz argi hontan, baizik Txillidak berak badaukalako gure industriarekin, gure izaera industriarekin lotura oso importantea, lotura estetikoa, hemen bertan ikuste duzuena piezatan, baina gogora etorri zait, hitzaldi honen bueltan, bere momentuan egin nuela bisita Legazpira, Txillida lantokira ez dakit ezagutzen duzuen, baina han ikusten da benetan Txillidak ze lotura zeukan gure izaera industrialarekin, eta nik uste dut gaur enpresari eta industriari lotutako ekitaldi honetan bereziki pertinente dara hori aipatzea leku zoragarri honetan. Nik bereziki eman eskerrak azkenean gaurko ekitaldi honetan ardura eta pixo handia daukaten bi personei, alde batetik Tomas Arretari berari, eta beste batetik baita ere Jens Lovitzi sarearen beste aldean dagoena, liburuaren egilea eta bere presentzia guretzako behintzat importantea gaurkoan, gaurko ekitaldi honetan. Eta esan, langileen parte hartzea enpresan dela gure Gipuzkoako ereduaren 100% txertatzen den kuestio bat. Guk uste dugu, gure kulturan, lurraldearen kulturan, langileek euren enpresatan parte hartze hori izatea, fazeta diferenteetan, azkenean gure enpresen lan eta harreman kultura hori aldatzen joatea, gure izaerarekin lotzen dela era bat, ez dugu ahaztu behar adibidez, munduko talde kooperatibo industrial importanteena bertan jaioa dela, edo baita ere dauzkagula balio batzuk oso errotuak gure lurraldean, lanari lotuak, auzolanari lotuak, pixka gizarte kohesioari lotuak, eragiten diotena baita ere gure egitura industrial eta ekonomikoari. Eta nik uste dut hor kultura horretan langileen parte hartzea bete-betean sartzen dela. Guk lan horretan gure ekarpen txikia, humila egin dugu, oso lurralde txikia eta gerelako, baina egia da baita ere gaur ikusiko dugun eta aurkeztuko diguten
liburuan La participación financiera para una nueva Europa social, ez Jens Lowitzek egin duen liburu horretan, kasu bezala hartzen dela Gipuzkoa, eta hori guretzako beretan pozgarria da, eta alde horretan harro gaude, ez? Hartu gaituztelako baita ere kontutan, baita ere Europako ikuspegiaren arlo horretan, ez. Ya hablaría de que, bueno, recuerdo que ya desde 2015ean Javi, Jokin eta nik neuk oso argi genuen hemen Foru Aldundiak paper garrantzitsu bat bete behar zuela enpresen eta industriaren alorrean. Hain zuzen ere, balio horiek sustatu behar genituela Foru Aldunditik eta garbi geneukan industriaren egitura, hau da, enpresan, hainbat ete ditugula, enpresa familiarrak eta erreleboekin arazoak izan zitzaketela. Horregatik horrek proiektuek sustraituta egon behar zuten eta horretarako beharrezko izango zen langileen partaidetza bultzatzea enpresetan. Hori hasteko, gero beste arrazoi batzuk ere bazeuden, baina kontu horrek kezkatzen gintuen hasieratik. Tira, hainbat ekimen garatzen hasi ginen, hainbat sektoreekin batera lan eginda, eta azkenean zertaz konturatu ginen, tira. Perspektiba integral batera iritsi ginen, hainbat neurri sartzen zituena, elkar osatzen zutena, eta azken batean gure proposamenak bazuen ekartzen zuen eremu egoki bat langileen partaidetza bultzatu ahal izateko. Beraz, Javi eta Jokinek horretaz hitz egingo dute gaur, hau da, zer nolako neurriak hartu ditugun, baina nik azpimarratu nahiko nuke benetan bazegoela ikuspegi orokor bat lurralde mailakoa, eta horrela bultzatu zitirela hainbat neurri osagarri izan zirenak. Ez ditut orain, eta orain labur-labur aipatuko ditut. Alde batetik sustapen ekonomikoari dagokionez, hainbat diru laguntza jarri ziren martxan, eta horri esker, lehen aipatu dira, hainbat ehunka enpresa egon direla parte hartze prozesuak bultzatu dituztenak, adibidez kudeaketan, finantzaketa, erabakiak hartzeko prozesu enpresan, beraz, hor ikusten dugu diru laguntza lerro bat izan dugula, eta 5 urtetan emaitza garrantzitsu bat lortu dela horren bitartez. Beste alde, programa bat badago, etorkizuna eraiki zen esparruaren barruan, esperimentazio aktiboa bultzatzeko 21 proiektu pilotu martxan jartzeko enpresetan. Eta horrek zertara garamatza asko ikastera, bereziki, hau da, esperientziak lortu eta gero horiek orokortu eta sistemara edatu nahi ditugu. Beste 3. lanabes bat finantzaketan, elkargiren bitartez lan egin dugu, hor kapitalean langileak sartu daitezen. Eta 4. alderdiak gaur azpimarratu nahi nuena da, hain zuzen ere, zerga pizgarrien kontua. 2016 urtetik hona, horixe bultzatu dugu, hau da, langileak kapitalean sartu ahal izateko aukera. Tira, parte hartze finantzeroaren kontu hori, edo bultzatze hori, zerga alorra bultzatzea lurraldean, azken batean zerekin dago lotuta. Edo horren helburua da, hori nolabait erabiltzea, modu positibo batean, hain zuzen ere, gure zergetarako dugun eskumen hori baliatzea da. Zertarako? Egoera hobetzeko. Hau da, lurralde honetako egoera desberdinetara egokitu behar dugu, eta iruditzen zait, tresna hori ez da oso ikusgarria maila sozialean, baina alderdi ekonomikoan oso funtsezkoa da. Zerga alorra erabiltzea hain zuzen ere prozesu horiek bultzatzeko, eta iruditzen zaigu prozesu horiek beharrezkoak direla lurraldean, iruditzen zait oso garrantzitsua dela, Aslek esaten zuen. Hau da, horretarako, zerga eredu erakargarri bat eduki behar dugu horrelako parte hartze hori bultzatu ahal izateko. Guk eskema tributario hori, finantza eskema erakargarri hori aktibatzen dugunean, egiten dugula bi sujetuei begira, enpresan. Alde batetik, jabeei begira, jabeak, lehen esaten nuen adibidez, ja erretiroa gertu daukenean, euren bere langileei parte hartzea, kapitalean adibidez emateko aukera, ikusten duenean, hor daukagu kolektibo bat, eta enpresaren ikuspegitik etorkizunari begira daukagu arlo bat jorratu beharrekoa eta landu beharrekoa. Eta gero, bigarren atala da, langileena. Langileek ere parte hartu nahi duten neurrien horretarako ere fiskalidade egoki bat edukitzea guretzako funtsezkoa da. Orduan, zeintzuk izan dira emaitzak? Emaitzak izan dira 5 urtean 1.718 personak hartu dutela parte euren enpresan, parte hartze hori eduki dutela,
Gipuzkoako 319 konpainiatan edo enpresetan. Beraz, ikuste duzu ja, 5 urtean kopuruak oso potoloa direla, eta urtez urte gainera goruz dijoan zifra bada. Beraz, oso pozik gaude dugu, orain arte programa honek eta neurri honek eman duen jokoarekin. Eta horrek, ekartze ditu onurak enpresen lehiakortasunean, ekartze ditu onura baita ere enpleguaren egonkortasunean eta kalitatean, ekartze ditu baita ere enpresak errotzearen ikuspegitik baita ere onura importante batzuk, hori izan gure kezka importante baita ere, eta baita ere esan, azkenean, enpresen inguruan lehenago erreleguaren figura aipatzen nuen, ez? Enpresak etorkizunari begira bermatzeko euren jarduera, gerozta importantzi gehiago ematen diogu guk jabetzari, ez? Enpresaren jabetzari. Eta beraz, jabetza horrek eraldatu egin behar du, egokitu egin behar da, profesionalizatu egin behar da, eta baita ere nik uste dut langilean parte hartzea indartu egin behar dela, justu gure pyme egitura honek iraun dezan etorkizunari begira. Ez nik uste dut orain arte geneukela eskema bat, belaunaldi zoragarri batekin, baina desente personala, enpresario jakin batzuen razako enpresarioen ikuspegitik, eta gero eredu horrek, pixkanaka egin behar du, bere burua eraldatu, garai berrietara egokitzeko. Eta hortan, nik uste dut neurri hauek daukatela importantzia eta pertinentzia handia ez. Eta besterik gabe, bukatu esanez guk garbi daukagula langileen parte hartzea enpresan importante dela baita ere gure lurraldearen kohesioaren ikuspegitik. Guk daukagu ilusio bat, eta da Gipuzkoa izatea referentzia bat mundu mailan desberdintasun sozialei aurre egiteko momentuan. Beraz, kohesio ikuspegitik guk uste dugu importantea dela esfortzu kolektibo bat egiten lurralde osoak, eta enpresa munduak ere bere ekarpena egin dezaioke eta egiten ari da, zalantzari gabe bide horretan. Gizarte kohesioak, gizarte aurreratu bat izatea, gizarte solidarioa izatea, guzti horien elementu guzti horietan enpresa dauka izugarrizko ahalmena eta ardura. Eta nik azkeneko konsiderazio horrekin bukatzen dut sarrera. Esanez, gaurko jardunaldietan egingo dugula errepaso bat, baina errepaso horren oinarrian dagoela lan kolektibo zoragarri bat. Eta beraz, eskerrik asko guztioi gaur hemen parte hartzeagatik. Mila esker. Mila esker zure hitzengatik, Alano jauna. A pesar de las diferentes Parte hartzeari buruzko definizio desberdinak daude, baina hala ere Gipuzkoa lurralde integratzailea da. Eta guztiek dute elementu komun bat, partekatu bat. Erakundearen erdigunean dauden pertsonak, lehiakortasun elementua, talentua txikializatea, lurraldeareko sustraitzea. pertsonen parte hartzea era berean ulertzen. Horregatik, jarraian ikusiko dugun bideoan nazioarteko eta gure lurraldeko eragileen ikuspuntu desberdinak aztertuko ditugu. Ikus dezagun bideoa. Adekin partaidetza zentzu zabalean, proiektu partekatuan, oinarritzen dugu. Hoixe da, bultzatzen ari garen, enpresa kultura berriaren helburua. Enpresa konfiantzan, oinarritutako proiektu partekatua bihurtzea. Non, denok batera arraun egiten dugun gure helburuak lortzeko. Horretarako, enpresa kultura berriak 8 printzipio aldarrikatzen ditu, helburu inspiratzailea, konfiantza, balio partekatuak, pertsonen ongizatea, lidergo eraldatzailea, informazio gardena, komunikazio eraginkorra eta kudeaketan edo emaitzetan parte hartzea. Bueno, participar para nosotros, bueno, pues participar está dentro de nuestro ADN, ¿no? Formar parte de un equipo de trabajo. Para nosotros el equipo de trabajo es algo nuclear, donde practicamos la participación. Participar, como he dicho, es formar parte de algo, es formar parte de un proyecto compartido, compartir la visión, compartir el esfuerzo por sacar adelante ese proyecto, ¿no? Eso es lo que nosotros entendemos por participación. Employee participation is twofold. On one hand, employees can be members, partners, or managers, shareholders of the company. On the other hand, employees have also the possibility, and this possibility should be given to participate actively in the company decision and in the company life and in the production.
La participación es un valor, es un principio de actuación que cuando lo llevamos al ámbito de la empresa se materializa o se puede materializar en tres dimensiones distintas, ¿no? Tenemos la posibilidad de desarrollar una gestión participativa basado en criterios de transparencia, información, potenciando la comunicación. También tenemos la participación en los resultados empresariales, el compartir con las personas, ¿no? El fruto del trabajo, el día a día. Y la tercera dimensión es la participación en el capital, la participación financiera, en la que lo que procuramos es que las personas se corresponsabilicen con el proyecto empresarial. Todas ellas son participación y todas ellas contribuyen a tener una empresa más competitiva. Lo que sí que es cierto es que si consideramos que la participación es algo positivo, es algo que trasciende, es algo que, diríamos, algo que tiene atributos muy positivos, cuanto más participación o más impulsemos la participación en el seno de la empresa, vamos a alcanzar esa competitividad en mayor medida. Y por eso, desde ASLA entendemos que la verdadera transformación en la empresa se produce a través de la participación en el capital, porque eso supone que las personas se corresponsabilicen con el proyecto, que sea un proyecto compartido, objetivos compartidos. Existen diferentes modelos para gestionar un negocio y entre todos ellos Gamesa ha elegido el modelo participativo porque pone a las personas en el centro de la organización y creemos que es a través de ellas el medio por el que podemos generar un proyecto más competitivo y sostenible a medio-largo plazo. Es cierto que pertenecemos a una región geográfica que está anclada en las tradiciones y que durante años las empresas han sido gestionadas y lideradas de alguna manera también tradicional. Y en Gamesa, que estamos en el centro del Goierri y somos 24 personas, también pertenecemos a un sector muy tradicional. Esto no tiene nada de malo, pero es cierto que vivimos en un entorno cada vez más cambiante y exigente y nos obligaba de alguna manera a cambiar y hacer una transformación en nuestra compañía. Por lo que en el año 2019 comenzamos nuestra transformación cultural en el que las personas cobraban un protagonismo especial. Donc la participation, ça ne veut rien dire. On participe toujours à quelque chose. Alors la participation des salariés dans l'entreprise, c'est 1000 choses. C'est travailler, c'est respecter la santé, c'est manger, c'est faire du télétravail. Il y a tellement de choses auxquelles on peut participer que dire simplement la participation, c'est un fourre-tout, donc ça ne veut rien dire. Bueno, la participación de las personas en la empresa ha sido algo que siempre ha estado en la empresa. Lo que pasa es que evidentemente ahora estamos viendo una evolución del mundo en el que estamos desarrollando las empresas nuestro trabajo y esto significa que tenemos que adaptar esa participación. ¿A qué me refiero? Estamos en un mundo evidentemente con cambios que ya nos llegan y en los que poco podemos hacer, nada más que aprovecharlos y gestionarlos, como es la digitalización, cambios que tenemos que emprender como sociedad sin duda alguna, como es la sostenibilidad. Estos cambios van a requerir de una adaptación en el mundo empresarial y esa adaptación lo que necesita es de que todos aquellos que estén en la empresa participen de manera activa en la gestión de los mismos. Por lo tanto, creo que estamos mirando mucho a la participación de la empresa desde el ámbito del empresario, mucho desde el ámbito del trabajador, poco desde el ámbito de la sociedad y poco sobre todo desde el ámbito del producto. Es ahí donde tiene que estar la participación. Gure enpresan Open partaidetza giltzarri da eta maila ezberdinetan ematen da. Kudeaketan, emaitzetan eta jabegoan. Guztiz partekatua den proiektua da geurea eta horrek eskatzen du enpresa proiektua eta pertsonen arteko lerrokatze maila handi bat eta noizean behin ere enpresa proiektu hori eguneratu eta moldatu beharra pertsonen interesetara lerrokatu ahal izateko. Employee participation is all about the employees having voice, both individually and as a group, and also having a share in the financial success of their company, all underpinned by good work. Bueno, langileen partaidetza eta partaidetza orokoar kontzeptu bezala, gure esperientzia kooperatiboan muinean egon da kontzeptu izan da betidanik, ezta?
60 urteko esperientzia kooperatiboan, bi elementu egon badi ardatz, bat izan da, pertsonei protagonismo berezi ematea aktibitate ekonomikoan, eta bigarrena aktibitate ekonomikoari gizartearen zerbitzura jartzea, ezta? Hortaz, oinarrizko kontzeptu bat, eta guk ulertu izan dugun bezala, parte hartzearen modu integral bat irudikatzen dugu, ezta? 3 eremutan, bata gestion parte hartzea, hau da eguneroko erabakietan da eguneroko lanean norberaren aportazio egitea. Bigarrena, emaitzetan parte hartzea, enpresaren irabazi edo galeretan tokatzen danean parte izatea, eta hirugarrena, elementu zentrala, jabetzan edo propietatean parte hartzea, ezta? La participación en la empresa entendemos que tiene que ser a los 3 niveles, en la gestión, en los beneficios y en el capital. En muchas ocasiones se inicia por la participación en la gestión y creemos que eso es ineficiente y que no llega al nivel necesario. Por otra parte, la participación en la empresa nos parece que es importante el nivel de proyecto compartido, que el equipo sea capaz, porque al final se constituye un equipo como empresa, de trabajar en equipo, de integrar el equipo, todos ser parte de ese equipo y pues aunar esfuerzos para pues, conseguir los objetivos de la empresa. When I think of employee participation, I think of the opposite of alienation. We talk about alienation and people feeling disconnected in a lot of ways, and I think employee participation is the perfect opposite of it. Alienation is when people feel separated from the product of what they do at work. It's when they feel separated from their coworkers, from their communities, and when they actually are separated from the value, from the profit of what they create. Employee participation is the antidote to all of those things, because it pulls everybody together into a single team for a single purpose, and we all share together, not only in the creation of what we're doing at work, but also in the benefits that we get from being at work together. It's a lot like sports in the sense of having a sense of community, a sense of teamwork, but just like sports, we've got that sense of team, but then we also are creating something practical and important, the product of our joint work together. And we also share together for the benefits of ourselves and our families. So in my mind, employee participation is just what the world needs now. Another way to build people, to bring us together for a common, practical, beneficial purpose. Bueno, y comenzamos... ¿Se escucha bien? Y comenzamos... Osongi, gaurko hitzaldiekin hasiko gara. Hasteko, figura garrantzitsu bat dugu hemen gurekin lan harremanen alorrean. Segidan. Harremanen kontseiluko lehendakaria da. Beraren hitzaldiarekin utziko dizuet, parte hartzea elementu koexionatzaile gisa Gipuzkoan nola lortuko dugu bizkortzea. Arrieta jauna, zurea da hitza. Bueno, egunon, eskerrik asko, es un placer estar aquí. Atsegin handia da, gaur hemen egotea, eta eskerrik asko parte hartzeko aukerarengatik parte hartzea. Horixe da gakoa, ez da, horrelako ekitaldi batean ere. Eta saiatuko naiz nire ondar pikortxoa ekartzen. Eta bide ikusten ari nintzela, pentsatu tira, ez dut asko, eranzteko. Nire hitzartzea esan genezake amortizatuta dagoela. Benetan, ez dut esategatik esaten. Bestalde ere, atsegin handia da, hemen egotea, zuekin, bozgoran partekatzen, niri iruditzen baitzait, naiz eta ez izan nire lan hildo ohikoena, badagoela lur emankor bat hemen. Eta iruditzen zait, horrela esaten utziko badidazue, nahiko lur daudela konkistatuta hemen, ez da? Eta iruditzen zait hemen zaudeten guztiok badakizuela eta partekatzen dituzuela horren elementu asko.
Nik nire hitzaldian hitz egingo dut aurrera egiten jarraitzeko moduez, azkartzeaz, ezta? Hitz hori, bizkortzeaz hitz hori agertzen da nire hitzaldiaren izenburuan. Eta pixka bat ikuspegi orokor bat jarri nahiko nuke mahai gainean. Ea, honek erantzuten badu, ez badu funtzionatzen, nire errua da, ez nuelako ondo jarri. Nik nire buruari galdetzen nion gauza bat, hasteko. Eta da aurrera egitea hitz egiten ari garela, baina nondik, hori oso garrantzitsua da. Askotan iruditzen zait hori jakintzat ematen dela diskurtsoetan. Badirudi paradigma eta kategoria zahar horiek gaindituta daudela, iraganean geratu direla. Iruditzen zait hori ez dela horrela, eta hausnartu beharko dugula ikusteko ea nondik ari garen aurrera egiten. Hau da, non gauden, ez neurri zehatzei dagokienez, asko baititugu, eta oso ongi etorriak dira gainera, baina baita ere jakiteko zein paradigmetatik ari garen, zein paradigma mentaletatik, askotan subkontzientea direna bide batez esan da. Beraz, norantz, eta zertarako egin behar dugu aurrera parte hartzean. Eta hirugarrenik, nola hori hizlariek normalean ez dute inoiz erantzuten, ezta? Eta horre ekarpen txiki bat egingo dut, aurrera egiteko aukera batzuk aipatuz. Batzuk noski dagoeneko gertatzen ari dira. Eta esango nuke badela leku komun bat, eta gure lan harremanetan, esango nuke badakigula hainbat enpresetan, ez dutela zorrozki betetzen eskema, ez da? Hau dela paradigma. Eta oinarrizko paradigma horretan, paradigma komun horretan, lan harremanen eredua bada oraindik ere funtsean konfrontatiboa. Eta bigarrenik, eredu konfrontatibo horren ondorioz, saiatuko naiz pixka bat xehetasun handiagoz azaltzen horrengo gardenkian zer nolako parte hartzea dugun. Behintzat, maila legalean, zein modutara, aintzatezten den, langileen parte hartzea lege araubide horretan. Iruditzen zaitor eredu konfrontatiboa nagusi dela. Eta baieztatzen dut ez dela parte hartza bere horretan jasotzen. Hau da, ez da gaur egun hizpide izan ohi dugun parte hartze hori. Eta azalduko dut. Interes kontrajarriak daude enpresetan, argi eta garbi, eta modu oso eskematiko batean honela azaldu dezakegu, ezta? Enpresaburuari dagozkio jabetza, errentagarritasuna, jardueraren arriskuak eta ondorioz mozkinak eta galerak bere egitea, eta enpresaburuari dagokio ere jardueraren kontrola eta zuzendaritza egitea. Eta esango duzu hori ez da horrela enpresa guztietan, zorionez, ez da horrela, eta ona da pixkanaka hori aldatzen joatea. Baina, eskema bat dugu abia puntu gure lanaren legean. Eta, haren arabera, enpresariari dagokio zeregin hori, ez da? Eta lanaren estatutuan ikus daiteke 20. artikuluan, hain zuzen ere hori esate dutela nork agintzen du, nork kontrolatzen du. Enpresaria bera baita jabea eta berak hartzen baitu, bere gain jarduerak berezko duen arriskua. Eta enpresariaren parean jartzen dira langileak eta berriro ere oso modu sinplean azalduta. Egonkortasuna bilatzen du langileak, eta hori gauza guztiz ulergarria da, guztiok nahi izaten dugun zerbait da. Eta hitzartu egin nahi du kontraprestazio bat, egokia izango zaiona, ordainketa moduan, eta hori da soldata eta denboraren arteko uztarketa hori edo kombinazio hori, ez da? Hori da, besterik ez. Eta esan dezakegu ere, nolabait
diseinatu egiten duela estrategia bat, banakakoa eta kolektiboa lan eskubide horietan pixkanaka aurrera egiteko, baina beti binomio hori kontuan izan da, soldata eta denborarena. Baina, iruditzen zait oso urrundota dagoela kudeaketaz, emaitzez, eta ez du noski inolako esku hartze zuzenik jabetza horretan eta horrek dakartzan eraginetan. Oso modu eskematikoan hitz egiten ari naiz, eta horrelaxe azalduko dut ere negoziazio kolektiboa. Negoziazio kolektiboa izan da soldata, jardunaldia edo lanaldiaren arteko harremanetarako kolektiboki egin diren negoziaziorako moduak. Eta ez dakita, duela 15 urte lan harremanen kontseiluan ariketa bat egin genuela, eta ariketa horretan saiatu ginen aztertzen zein zen hitzarmen kolektiboen eduki kualitatiboa. Eta ikusi genuen, dagoeneko antzematen genuen zerbait, ezta? Gehienak hain zuzen ere binomio horren inguruan egituratzen direla soldata eta lanaldiaren inguruan. Eta hortik aurrera pixkanaka negoziatu eta hobetu egiten dira bestelako eskubide batzuk. Lehen esan dut, eredu horrek ez duela bultzatzen parte hartza gaur egun ulertzen dugun bezala, ez da? Emaitzetan, kudeaketan, baizik eta parte hartza gertatzen dela enpresaren kanpoko organoetan. Hau da, egiturak daude eta horien arabera langileek parte hartzen dute, eta parte hartzen dute ere langileen ordezkaritza horretan, baina kanpoko egitura batean dago. Eta esan dezakegu jagoletza eta kontrol zeregina dituztela enpresaren jardunari dagokionez, eta gaitasunak ere ordezkatzen dituenen ordezkapen lan hori egiteko. Eta hori guztiz kontrajarrita dago parte hartzea barne mailan gertatzen denarekin alderatzen dugunean gertatzen denarekin. Hau da, hor kokudeaketaz hitz egin dezakegu, edo baterako kudeaketaz hitz egin dezakegu, ere kontseilu edo zaintza batzorde gisa eratzen diren parte hartze organoez. Eta esango nuke parte hartzea, eta badakit azpimarratzen ari naizela behin eta berriro, baina argi geratzea nahiko nuke. Iruditzen zait parte hartzea ez duzuela horrela ulertzen gehienok. Baina, ikuspegi legal batetik, edo diseinuaren ereduaren diseinuari dagokionez, ez du zerikusirik parte hartzearekin berarekin. Esango nuke badela bitarteko zerbait, egiturak ematen dizkiena, langilei egiaztatzeko enpresariak legeak eta hortaz hitzarmen kolektiboak betetzen dituela. Beraz, eskema horretan, norberak definitzen ditu bere interesak, eta eskema horretan batasuna maila horretan gertatzen da, ez da? Kontraprestazioa ezartzeko mailan. Hor, bata, hor geratzen da, kudeatzen eta emaitza bere gain hartzen, eta besteak kanpotik jagoletzen. Eta benetan ziurtatzen lortu diren eskubidea betetzen direla. Iruditzen zait hori ulertzea erraza dela, eta hor uler dezakegula batuketak 0 ematen duela, ez da? Ongi aurkeztuta dago, edo ongi ikus dezakegu hori adibidez sokatiraren irudi hori baliatuta, ez da? Aspaldidanik, Jose Miguelek, baita ere Adegitik eta Barretatik, erabili izan dute irudi hori azaltzeko batek irabazten duena besteak galdu egiten duela, eta emaitza beti dela 0 bientzat, ez da? Bistakoa iruditzen zait. Prescindible cambiar este modelo, ¿no? Ezinbestekoa dela eredu hori aldatzea. Eta guztiz ezinbestekoa da ere hausnartzea, paradigma horren inguruan. Berriro diot, agian oker nabil, agian ez da zuzena esaten dudana, baina iruditzai paradigma hori hor dagoela. Atzeko gelan.
Eta iruditzen zait, behin eta berriz, ateratzen dela, eta zama bat eragiten diola eskemaren aldaketari, parte hartzeari dagokionez. Eta iruditzen zait, lankidetza handiagoko eskemetara aurrera egiteko, aukerak ditugula, ikuspegi kartiar batetik. Iruditzen zait, materialki ezin dela kontsoliatu enpresa kultura bat, harreman eredu bat, ez bada parte hartzearen ideia hori benetan barneratzen. Eta zertara ari gara mugitzen, norantz goaz, bistakoa dirudi, agian, baina ari gara lankidetza maila handiagoko lan harremanetako ereduetara gerturatzen. Eta hori nola egiten da? Tira, hemen bakoitzak bere ekarpen txikia egin dezake, ez da? Beti elkartzen baditugu, emaitza izango da zatien batuketa hutsa baino handiagoa. Eta uste dut hori dela zuzen ere parte hartzearen atzean dagoen balio hori, ez da, edo kontzeptu hori guztion artean gehiago, balio handiagoa lortzen dugula, efektua biderkatzailea dela. Eta iruditzen zait, hau bezalako jardunaldiak funtseskoak direla erabat, eta hor badaudela funtsesko eragile batzuk ere kontakizun honetan. Eragile sozialek, adibidez, esku hartu behar dute hausnarketa sakonetan eta zentzuzkoetan. Patxadaz hausnartu behar dute, paradigma berrikusi behar dugu, eta noski enpresen aldetik ere konpromiso bat egon behar da. Hori islatuta geratzen da, ikusi dugun bideoan, ez da? Badira adibide bertutetsuak, baina ez dira bakarrak ere zorionez. Beharrezkoa da sindikatuek ere apustu bat egitea. Eta intuitiboki, agian, eta niri ere hala iruditzen zait, erresistentziak ikus ditzakegu, horrelako ereduetan aurrera egiteko sindikatuen aldetik, iruditzen zait, erresistentzia horiek badaudela baldintzatuta paradigma kontziente horien arabera. Eta horregatik iruditzen zait garrantzitsua zehaztea non gauden oraindik ere. Eta iruditzen zait zentzu horretan garrantzitsua dela ere sindikatuen aldeko apustu bat egitea, eta noski adostasunetan ere garrantzitsua da administrazioen parte hartzea. Gipuzkoako Foru Aldundiarena, adibidez, iruditzen zait bertutetsuki jokatzen duela aldundiak, eta iruditzen zait hor bide oso ederra eta eredugarria jarri duela martxan. Iruditzen zait beste administrazioek ere bide horri jarraitu beharko lioketela. Bideoetan ikusi dugu, eta guztiz ezinbestekoa da, interes komun horiek bilatzea, eta transakzio berri gisa proposatzea, oreka berriak aurkitzeko, oreka berrien multzoak sortzeko, eta berriro ere sokatiraren irudi hori gogora ekarrita, haren aurrean badugu traineraren irudia, ez da? Elkarrekin egin behar dugu arraun. Nik ez dut inolako zarantzarik, badakit elkarrekin arraun egin behar dugula. Baina norabidea zein den jakin beharko dugu. Eta horretarako, modu aktiboan parte hartu beharko dugu erabaki prozesuetan jakiteko norantz goazen, eta gainera, jakin beharko dugu ere, nola partekatuko ditugun, nola banatuko ditugun, egindako lorpenak. Sokatira ulertzen badugu banaketa arrazoizko bat bezala, partaietza arrazoizko bat bezala, guztiok elkarrekin lortzen ditugun gauza bertutetxoari banatzeko modu gisa, iruditzen zait, desberdina dela sokatiran banatzea edo trainera batean banatzea. Traineran ezinbestekoa da elkarrekin arraun egitea, eta lortu badugu bandera irabaztea, orduan modu arrazoitsu batean banatu beharko dugu, ezta? Eta iruditzen zait ideia hori guztiz oinarrizkoa dela, baina
esplizitu egin behar dugu, eta horrela esplizitatu behar dugu gainera. Hau da, ulertu behar dugu enpresa ez dela interes kontrajarriek eratutako erakunde bat. Noski hor badaude askotako interesak eta horiei heltzeko gardentasunez eta modu negoziatuan jardun beharko dugu, baina bistakoa da eta iruditzen zait zalantzarik gabea dela enpresaren arabera izango dugula enplegua, lana eta bizi baldintza bat. Beraz, hor badaude interes komun batzuk eta bideoan parte hartu dutenek esan duten bezala, enpresaren egitekoa da ere, langileen osasuna hobetzea, enpresako langiroa hobetzea, baita ere, dibertsitatea kudeatzen ikastea, norberaren zehaztasunak errespetatzeko, baita ere, aurrera egitea genero berdintasuna bezalako gai oinarrizkoetan, eta iruditzen zait erronka hori dela gaur egun dugun proba banku nabarmenetako bat, hori testatzeko. Eta gauza horiek guztiak ulertu behar ditugu interes komun gisa, guztientzako onuragarriak direlako, langileentzat eta enpresarientzat. Eta gai baldin bagara interes komun horiek esplizitatzeko, eta gai baldin bagara gure eragiketa horiek aberazteko, kontuan izan da, horiek badirela guztion aleginari esker lortutako zerbaiten bidezko banaketa bat, orduan norabide egokian goazela esan dezakegu. Eta iruditzen zait, zerrenda luzeak egin ditzakegula interes komun horiekin beti daude interes komunak. Eta interes konfrontatiba berrikusi egin behar da, ez da? Iruditzen zaitor aurrera egin behar dugula, eta iruditzen zait aukerak izateko ezinbestekoa dela. Noski hor baditu horren alde eta kontra jokatzen duten faktoreak. Eta hemen sartu ditut bistakoak diren faktore batzuk, edo niri behintzat ere garrantzitsuenak iruditzen zaizkidanetako batzuk. Eta aurrera egitea jaso dut ez desideratun bat bezala, edo nahi bat bezala, baizik eta errealitate bat bezala. Lanaren antolaketari dagokionez modu berria bilatzen ari gara. Hori horrela da. Eta ez badugu hori egiten, ez baitugu kudeak eta sistema horizontalagoak erabiltzen. Orduan, enpresariek ulertzen dugu eraginkortasuna txikiagoa dela, posizio erlatiboa galtzen dugula, lehiakortasunari dagokionez, munduain globalizatu eta lehiakor batean gainera. Iba a decir casi por necesidad, pero tenemos que aprovechar ese avance. Beharra bultzatuta egiten dugu aurre horretara. Beraz, eta iruditzen zait testuingurua aldekoa dugula parte hartzea sustatzari dagokionez, zalantzari gabe. Eta ez naiz luzatuko honetan, uste dut askotan hitz egin dugula, honi buruz eta gainera ados gaudela, ez da? Eta askotan iruditzen zait diskurtsoekin galdu egiten garela, ez? Eta ez dioten hori ezer leporatu nahi, Hitz egiten dugu, prestaketaz, pertsonez, noski bistakoa da. Pertsona gabe ez dago ezer eta pertsona gabe ez du ezertarako balio, ez da? Tira, iruditzen zait konpromiso handi bat hartu behar dugula ideia horrekiko, eta horren arabera jokatu behar dugula. Eta hau ez da intuizio hutsa, ez da sentsazio hutsa. Esango nuke, gero eta gehiago eredu teoriko bihurtzen ari dela eta oso egonkortuta dagoela ere akademian eta teorialarien artean. Halaber, enpresa demokratizatzeko mekanismoa ditugu eta badakit horrela esan da, agian zehaz gabe gera daitekeela. Baina, enuntziatu egiten dut. Iruditzen zaidalako, eredu hierarkiko tradizionalak, ezakit nahi dualako iruditzen zaidan horrela dela, baina iruditzen zait eredu horiek
beste pentsamolde batengatik sortzen direla. Hau da, ez datozela guztiz bat guk pertsona gisa, hiritar gisa, gure burua kontzebitzeko dugun moduarekin. Iruditzen zait gero eta gehiago aldarrikatzen dugula demokrazia maila handiago bat. Eskubide gehiago nahi ditugu. Gure bizikalitatea hobetzea nahi dugu, ezta? Eta aitarengan, aitonarengan, arbasoengan pentsatzen dut eta ulertzen dut haiek ia zintziotela bere buruari galdetu horrelako gauzarik, ezta? Zu enpresa batera sartzen zinenean, zer zinen edo langilea edo nagusia, ezta? Hau da, nagusia edo indioa. Batek agintzen zuen eta besteak men egiten zuen. Beraz, horrek guztia baldintzatu egiten zuen, ere guk nola hautematen genuen erakundea bera. Eskubideak gure esperientziaren parte dira, gaur egun ez bakarrik enpresetan baita ere, haietatik kanpo. Eta iruditzen zait horrek bultzada bat ematen diola parte hartzearen gorakadari. Dena den ezin dugu ahaztu faktore asko daudela horren kontra. Horietako batzu badira balazta modukoak. Eta alderdi ideologikoa batzuetan iruditzen zait badela posizion razionalizazio bat. Eta hor askotan aurreiritziak izaten dira tarteko. Eta batzuetan arrazionalizatu egiten ditugu gauzak ere, gauzei itxura akritiko bat emateko, ez da? Eta nolabait, ontzat ematen ditugu gauza batzuk, tira, ez esaten dugu nola ez du parte hartuko bada enpresariekin, ondo doakionean, ez, hau ez da egia, ez, horrelakoetan edonor gerturatuko litzateke, ez da? Iruditzen zait hor, aurreiritzi asko daudela tarteko eta proiektuetan, geratu egiten direla, oso modu sakonean gainera. Eta horrek inertzia handiak sortzen ditu, aldaketaren aurreko erresistentziak. Azken batean, erosoago daude beti egon garen lekuetan. Eta hori denok dakigu. Non sentitzen gara eroso, ongi kontrolatzen dugun horretan. Non ez diguten eskatzen gauzak beste modu batera egitea, ez da? Edo gauza berririk egitea. Erosotasunarekiko joera dugu inertziarekikoa. Hemen badakigu nola dijoazen gauzak, eta hor neko eroso sentitzen gara, ez da? Eta hori dela eta teorizatu egiten ditugu aitzakiak esan behar nituen, ez da? Edo teorizatzen ditugun ereduek zerikusi handiagoa dute erosotasun horrekin eta ez hainbeste ideiekin eta aurrera pausoekin. Eta parte hartze eredua dituzten enpresei dagokienez, niri iruditzen zait garrantzitsua dela kontuan izatea, langilek parte hartzen nahi badugu. Kudeaketan, kapitala ordezkatzen duten egituretan, orduan pertsona horiek gaituta egon behar direla, kualifikatuta egon behar direla. Eta ez gara mugatu behar legetara, diagrametara, beharrezkoa da trebakuntza bat izatea, eta horren alde apustu bat egin beharko dugu. Ordezkariak behar baditugu, kontuan izan beharko dugu, interesen alde jokatzen dutenek ere, langileen alde, kasu, kualifikatuta egotea, eta horrela txertatuko dira ere erabakiak hartzeko prozesuetan, barne egituretan, eta kapitalean parte har dezakete ere antolatutako talde gisa, ezta? Ahots bakar batekin, ahots kolektibo batekin, eta ez banaka. Enpresen tamainak ere horrera egiten du, eta nire ustez, honen kontra, jokatzen du gutxieneko adostasunen sare bat ez izateak, kontakizunen garrantziak lehen aipatu dudan horrek. Eta, hauetako batean, gorriz, azpimarran nezake konfiantza defizita. Iruditzen zait hori beti dagoela hor, hori iruditzen zait, nik hori ikusten dut. Zure mikrokosmosetik ateratzen zarenean, ikuspegiei zabalago bati begiratzen diozunean, tira, ez dut ezer esan nahi, mikrokosmosarekin ez dut konnotaziorik egin nahi. Baina, iruditzen zait, nik lan egiten duan lekutik ateratzen nahi zenean, argi dagoela konfiantza
askotan, ez dela horregoten, ez da? Eta horrek beti ditu ondorio negatiboak. Avanzar, ¿cómo? Pues con gestión, propiedad y resultados. Yo aquí solamente quería añadir que a mí... Eta aurrera egiteko, kontuan izan beharko dugu partaidetza, kudeaketan eta jabetzan izan daitekela, eta horrek ere emaitzetan parte hartzea ekarriko duela. Iruditzen zait, parte hartzea ere kudeaketan egin behar dela, eta iruditzen zait hor baudela elkarregin virtuoso batzuk. Jabetzaren eta kudeaketaren artean ziurrenik emaitzen parte hartzeak eragin txikiagoa izango du. Ez dut esan nahi, ez denik beharrezkoa emaitzetan parte hartzeko formulak ez hartzea. Iruditzen zait zoragarria dela eta baita ere badela beharrezko deribatu bat, ez da? Parte hartze handiagoa lortu nahi badugu. Baina nire ideia da, kudeak eta jabetza direla bi oinarri nagusiak parte hartzean aurrera egin ahal izateko. Oro har, sistema konfrontatibo horiek gainditzeko ere. Eta zergatik tira, ez dut denbora askorik, ez dut jendea gehiegi aspertu nahi, beraz, labur-labur, zertarako egin nahi dugu aurrera? Uste dut hori badakigula, ez da? Gure helburua izango litzateke pertsonen inplikazioa areagotzea, kualifikazioa hobetzea, aurrera egiteko ezagutzen dugun bide horretatik eta gure proiektuen eta enpresen eta enpleguaren jasangarritasuna hobetzeko. Eta aurrera egin nola? Tira, hemen amaitzen da normalean hitzaldia, ez da? Ez dakit. Bakoitzak jakingo du nola egin urrats txikiak bere etxean. Eta iruditzen zait badaudela dena den elementu garrantzitsu batzuk. Adibidez, estatus bat izatea, araudiari dagokionez enpresa partaidetuan. Badakit, aslek honi, hau 2015ko enpresa partaidetuetan sartu zenean, atal horretan badakit aslek zer esan nahi izan zuela, ez da? Lan sozietaten legean barkatu hor badago atal bat, enpresa partaidetuei buruzkoa, eta tira, nola baiteko zirriborro bat daitekela esan daiteke. Aipatu egiten dituela pixka bat lausoki bada ere. Ez dira lan sozietateak enpresa partaidetu horiek, baina hor behintzat nortasun bat, izaera bat aitortzen zaie enpresa horiei. Esan dezakegu kutxa txiki bat sortzen dela eta hor esperientzia bertutetsuak sar daitezkela. Iruditzen zait bide hori ona dela eta hor aurrera egiten jarraitu behar dela, nahiz eta noski eskumenak ez diren lurralde historikoarenak. Eta iruditzen zait gaur egungo mekanismoak hobetu egin beharko genituzkela. Lan legedian daudenak parte hartzea areagotzeko. Hau da, alde batera, utzi beharko genuke enpresa batzordearen eredu hori, zeinen arabera berri ematen den eta beste egiturek kontrolatu egiten duten enpresariaren jarduna, ez da? Iruditzen zait bestela txertatu beharko litzatekela eta horretarako negoziazio kolektiboa adibidez erabilizakegu eta gure araudian dauden beste irudi batzuk. Parte hartzearen kontzeptua bera ere negoziazio kolektiboa bera zabalduz, alderdi publikotik ere parte hartzeko eta zabalagoak ezar daitezke, eta iruditzen zait horretan oso ondo ari direla, aldunditik sinetxita daudelako hori dela bidea, eta esango nuke ere akordion sare bat ehundu behar dela enpresetan eta enpresentzat. Malgutasuna, malgutasun negoziatua, informazio garrantzitsuaren fluxua ondadin, etengabeko komunikazioa, azken batean, konfiantza maila handitzeko. Konfiantza gabe ez dago ezer, baina konfiantza ez da zerutik erortzen, ez da testuingururik gabe sortzen. Testuingurua nire iritziz ez da mesedegarria konfiantza sortzeko. Saia gaitezen beraz, testuinguru hori aldatzen
sakontzeko konfiantzan, gardentasunean, eta horrela agian gauzak hobera egingo luke. Badakit ez duela ezer berririk esan, ez dakizuen ezer, baina saiatu naiz pixka bat txertatzen beste ahots bat gehiago, esanez nik sinisten dudala parte hartzean, sinetsita nago aurrera egiteko bide bat dela, enpresen eraginkortasuna hobetzeko eta pertsonen bizitza hobetzeko. Benetan sinetsita nago eta ideia zoragarria iruditzen zait horretan lan egiten jarraitza. Eskerrik asko. Muchísimas gracias, eskerrik asko. Urrengo islarekin joan aurretik, vamos a ver ahora y a conocer también el punto de vista de los agentes de nuestro... Gure lurraldeko eragileen iritzia ezagutuko dugu lehenbizi, hau da parte hartzearen abantailak ezagutuko ditugu aldez aurretik. Gure helburua, gure ametsa, enpresak eraldatu eta hobeak egitea da, gizarte hobeago bat lortzeko. Eta hori praktikara eramateko fabrika kultura eraldatzeko errendimendu handiko zentroa ari gara eraikitzen Miramonen, lehena gainera munduan, enpresa kultura berria errealitate bihurtzeko. Naiz eta eraikina 2023ko urtarrilean, gutxi gora bera irekiko den, dagoeneko 70 enpresa inguru hasiak dira fabrika programa berriarekin. Eta kantuak dioena egin nahi dugu, hau da, emanta zabaltzazu munduan fruitua. Alegia munduari irekiko gara, Gipuzkoa enpresa kultura eraldaketaren erreferente bihurtu dadin. Bien, los beneficios para la organización, pues principalmente el talento, ¿no? Y, por supuesto, la alineación y el empuje necesario que aporta esa participación para conseguir sacar adelante esos proyectos transformadores que nos hacen falta para conseguir nuestra estrategia, ¿no? Aquella visión que tenemos. Y, por supuesto, pues beneficio para la empresa y para el entorno en sí, pues no sobra talento en ninguna organización, ¿no? Y el talento está en las personas. Entonces, el utilizar ese talento, pues definitivamente nos lleva a pensar que juntos somos más, ¿no? Y eso es aplicable también al entorno, porque la organización forma parte de ese entorno y vuelve a ser aplicable lo de que juntos somos más. Employee participation has a lot of benefits, and it's a very important element for companies to be more performant, more resilient, and more sustainable. This has demonstrated by many researches and studies. Todos conocemos los beneficios que aporta la participación en los respecto a los tres agentes, ¿no? Por una parte las personas trabajadoras, por otra parte lo que es la propia empresa, y luego está el territorio, ¿no? Los beneficios que se aportan al territorio. Desde un punto de vista global, si nos vamos y pensamos en los objetivos de desarrollo sostenible, sinceramente creo que la empresa participada contribuye muy específicamente a algunos de los mismos, ¿no? Sobre todo a la lucha contra la desigualdad, al empleo, un empleo de calidad y a salvaguarda de ese empleo de calidad. Hay otros objetivos de desarrollo sostenible en los que también tiene una aportación considerable, pero yo destacaría sobre todo esos. Y eso llevado a Guipúzcoa, nos encontramos con un territorio en el que el nivel de desigualdad es, si no es el más bajo de Europa, de los más bajos de Europa. Nos encontramos en un territorio con unos desarrollos comarcales totalmente cohesionados, con empresas muy enraizadas en cada una en su comarca, buscando un equilibrio territorial relevante. Esto no es casual. No es casual que en Guipúzcoa haya tantas empresas participadas, tantas sociedades laborales, haya cooperativas, haya otro tipo de empresas participadas y nos encontremos con indicadores de este tipo. A través de este proyecto hemos conseguido elevar el compromiso de las personas, lógicamente porque ellos han podido tomar parte en la definición del proyecto. También se ha conseguido una comunicación transversal, lo que ha conllevado a una mayor cohesión de los equipos y a un mayor desarrollo del conocimiento de las personas.
también han formado parte de las metas de crecimiento de la compañía. Y todo esto ha generado un Gamesa más ágil, flexible e innovador. Gaur egun, kontekstu globalari eta digitalari aurre egiteko, animatu egiten ditugu enpresei horrelako proiektuetan parte hartzea. Alors, les avantages de la participation, de nouveau, la participation à quoi? Donc, ce qui est important, ce qui est pertinent, ce qui nous intéresse, c'est la participation à la propriété, c'est la participation au capital. Alors, on sait que ça apporte beaucoup d'avantages dans beaucoup de domaines. Je vais me concentrer sur un avantage. C'est une formule qui permet facilement d'organiser la vente des entreprises aux salariés, donc la transmission des entreprises, business transmission, de telle manière que les salariés ne doivent pas payer, c'est gratis. Hein? Alors, c'est quelque chose qui existe beaucoup aux États-Unis et en Grande-Bretagne. C'est quelque chose qui devrait aussi être introduit dans nos pays, et aussi bien en Espagne. Alors, ce qu'on connaît en Espagne, c'est la participation, l'actionnariat direct, individuel. Les formules dont je parle, c'est de l'actionnariat collectif et indirect. Et c'est ça qui permet de faire des choses que pour l'instant, nous ne faisons pas en Europe et qui seraient très avantageux pour tout le monde. Bueno, el beneficio está fundamentalmente en que cada uno de los miembros de la empresa, tanto desde el punto de vista de los dueños como desde el punto de vista de la dirección o como el punto de los trabajadores, aportan un plus en la gestión y en la generación de los productos de las mismas. Solo pongo un ejemplo. Si a dos personas yo les pongo a construir un muro y a una de ellas le digo que el muro es para una catedral, ¿harán el mismo muro? Hemen open enpresa askorekin lan egiteko zortea daukagu eta enpresa mailan lehen esan dudan lerrokatzea eta konpromisoa direla uste dugu onura nagusienak. Zeurea bezala sentitzen baduzu zerbait, horrengatik gehiago eman eta borroka egiteko prest zaude normalean. Lurralde mailan, enpresen jarraipena eta iraunkortasuna dira gure ustez ere onura nagusiak. Employee participation is great for a business, it's great for the employees who work in that business, and also for the economy in which that business operates. Employee ownership generates better business outcomes, improved productivity. It creates more wealth for the employees and improves their sense of well-being. And all of this is reflected in better outcomes for the local and regional and national economies in terms of reducing inequality, and also the wider corporate purposes that many employee-owned companies embrace, looking after the environment, society, and governance generally. Pasatzen ari garen heinean, ezagutzaren ekonomia batera, ekonomia hortan beharrezkoa da lehiakorrak izateko pertsona bakoitzak dakarren hoberena enpresa proiektuan jartzea. Horretarako parte hartzea elementu zentrala da. Hau da, nekez ulertu daiteke pertsona konprometitu bat parte hartzeko aukerarik ez badauka, ezta? Hortaz, parte hartzea eta enpresen lehiakortasuna uste dut oso lotuta dauden kontzeptu diela, eta etorkizunean uste dut gero eta gehiago gongo diela. Hortaz, bi klabe horiek lehiakortasuna eta parte hartzean niretzat erabat bat datozen kontzeptua dira. Eta bigarrengoz, lurraldeari begira, hor azpimarratuko nuke elementu zentral bat niretzat dela aktibitate ekonomikoen sustraitzea. Pertsonaren parte hartzean inguruan, da batez ere, nik uste gakoa dagoela jabetzan parte hartzean, ematen da lotura garbi bat aktibitate ekonomiko pertsona eta lurraldearen artean, ezta? Pertsona erabaten langile eta jabetan inean, horrek eramaten dau enpresaren erabakiak logika jakin batetik hartzea. Hau da, ez da epe motxeko irabazien maksimizaziotik, baizik eta
epe luzeko eta enplegua mantentzeko logikatik hartzen diala erabaki asko. Horrez ekartzen da, azkenean, aktibitate ekonomikoak territorioan lur hartzea, eta horrek ekartzen da, batetik, aberastasun banaketa bat, eta bestetik, epe luzeko proiektuen egonkortasun bat. Azken batean esango nuke, pertsonen parte hartzeak enpresan ekartzen duela lurralderantzat kalidade oneko bizitzarako elementu zentral bat, eta bestalde, epe luzeran mantenduko dian proiektuen realitate bat. Los beneficios que aporta la participación en la empresa, bueno, pues el hecho de tener un proyecto compartido, tener unos objetivos compartidos, tener todos claros los objetivos, evidentemente la información es compartida también. Eso nos da que en los momentos de dificultad, por ejemplo, la flexibilidad con respecto a otro tipo de sociedades es importante. Y bueno, pues el hecho de trabajar en equipo y demás también creemos que ayuda a la evolución de la empresa. Con respecto al territorio, bueno, pues Guipúzcoa tiene una red social importante. La mayoría de las empresas somos empresas pequeñas, muchas empresas familiares, y cuando llega el momento del relevo generacional, pues hay veces que se pierde empleo. Entonces nosotros lo que vemos es que la participación, si es en los tres ámbitos, pues genera arraigo en el territorio. Los problemas de deslocalización, que venga una multinacional y te compre, porque sí que es verdad que la industria guipuzcoana, la vasca en general, la guipuzcoana en particular, pues tiene sus conocimientos y sus capacidades, y al final termina la empresa pues en Alemania, en otros países. Entonces creemos que es muy importante para el arraigo territorial. So the advantages of employee ownership are broad, and we've got decades of research now from every continent across the world about the impact of employee ownership. So employee ownership makes companies stronger because it makes them more competitive. They tend to grow faster in terms of sales growth, employment growth. They tend to be more productive. It tends to make employees stronger because they have greater net household wealth. There's wonderful research. My favorite is from the United States, where we found that employee owners have 92% greater net household wealth than non-employee owners. Employee ownership also tends to make communities stronger because it roots companies in the communities. The companies are more likely to stay. They're more likely to survive difficult economic times like the recent recession we've all been struggling through because of COVID. The greater wealth, of employees, the greater performance of companies, and the greater economic activity flowing throughout communities spreads the benefit of employee ownership far beyond the people who are directly involved in it. Orain bai, jarraituko dugu, hurrengo hizlariarekin joango gara, bera Jens Lowitz irakaslea da, Keslo Instituteko ordezkari eta Biadrinako Unibertsitatearen irakaslea, eta gaur gurekin egon nahi du, bueno, ikusiko dugu ean nun harrapatzen dugun, vamos a recibirle de manera telemática, nos va a hablar sobre la participación financiera para una nueva Europa social. Telematikoki hartuko du parte. Plazer handia da gurekin hemen izatea, berak liburu batzuei buruz hitz egingo digu. Finantza partaidetza Europa Sozial Berrirako eta Gipuzkoa lurralde estrategia bat personek enpresetan parte hartzen dezaten sustatzeko. Premiazko bidaia baten erdian harrapatu dugu, egunon, ez dakit non zauden, Jens? Egunon, eta tira, sentitzen dut, hemendik, hitz egin beharra, kotxetik, autotik hitz egin beharko dizuet. Italiara noa, hain zuzen ere kontsumitzaileen partaidetza proiektu bati buruz hitz egingo dizuet. Energia berriztagarrien inguruko proiektu bat da. Bai, aurrera, entzuten dizugu. Ez dakit entzuten hau zuen, esango didazue? Bai, segi, ondo entzuten zaitugu. Bai, segi, ondo entzuten zaitugu. Tira, nik pantalla konpartitu nahi dut, hasteko, eta sentitzen dute, beste behin ere autotik hitz egin behar dudalako.
There we go. I would like to give you a short introduction to the book that we have now translated into. Liburuaren aurkezpen txiki bat ikusiko dugu, liburua dagoeneko gaztelaniaz eta euskaraz itzulita dago. Izenburua proiektu batekin lotuta dago, 2003an hasi zen proiektu hau, eta hain zuzen ere, finantza partaidetza Europa sozial berrirako da ikuspegi hori, ez dakit, egileak esaten dugu ez dakiela izenburua euskaraz irakurtzen, baina tira. Zer gertatu zen? 2003an Europako Parlamentuak txosten bat atera zuen, aktiboak sortzearen gainean, eta hor Europako Batzordeak beste hainbat gairen artean aztertu zuten bideragarria ote zen enpresa txiki eta ertainetan parte hartzea, bultzatzea, eta horrelako planak ezartzea, adibidez Irlandan edo Erresuma Batuan dituzten ESOP eredua sustatzea, hau da, akzioetan parte hartu alizateko eredu hori beste herrialde batzuetan ezarri alizatea. Hor, beste txosten bat egon zen Europako Parlamentuak bultzatuta 2018ko urrian, eta hori da egin den, Europa Batasunean egin den ekimenik berriena alor horretan. Ni oso pozik nago, ikusten dituzu zenbat bersia ditugun ingelesez, frantsesez, alemanez, 2 urte pasatu dira, eta italieraz ere itzuli da, eta polonierara, errusierara, ere bai. Eta azkenak gaztelaniaz eta euskerazko bertsioak izan dira, berrienak. Beraz, ikus dezagun egoera konparatiboa. Hau da, liburuak aurkezten duena, tira. Liburuak esaten du, azken batean, desberdintasunak daudela Europan, hau da, zerga pizgarri dagokienez, araudi esparruari dagokionez, lege espazioari dagokionez, eta, alderdi politikoen eta gobernuen jarrerari dagokionez ere bai, Espainia, Frantzia, Italia, Austria, Eslovenia, Erresuma Batua, eta Irlanda, herrialde horiek dira aurretik doazenak beren jardunbide honekin. Herrialde horiek bi ikasketa eman dizkiguzue. Hor, ikusi dugu esparru normatibo regulatzaile bat edukitzea, hau da, koherentea izango dena eta partekatua izango dena, hori garrantzitsua dela, alde batetik, eta beste alde batetik beste neurri batzuk ere jarri behar direla, bultzatzeko neurri egonkorrak eta fidagarriak izan behar dira gainera. Eta hori dena gertatzen denean, plan horiek eta parte hartzea, azken batean langileen parte hartzea, ongi funtzionatzen du, enpresa txiki eta ertainetan ere bai. Hori herrialde askotan gertatzen da dagoeneko. Adibidez, enpresa txiki eta ertainetan eta mikroenpresetan ere bai. Horrek badu, horrek berezitasun batzuk ditu. Ikusten duguna da, langabezian dauden pertsonak berriz merkatura sartzea lortzen dela modu horretan, hain zuzen ere prestazioak kapitalizatzen direlako, langabeziako prestazio horiek kapitalizatzen direlako. Gainera ikusi dugu oso ongi funtzionatzen duela, azken 30 urteotan dagoenez hori frogatuta gelditu da. Adibidez, hori ikusi dugu sozietate laboralen kasuan, lehen izan dugun bezala, lortu dugu lehen langabezian zauden pertsonak berriz ere sartzea eta integratzea. Hau da, kapitalizatzen dituzte langabeziako prestazioak eta horrela sozietate laboral berri bat sortzen dute, eratzen dute, edo dagoeneko existitzen den batera sartzea lortzen dute. Beraz, hori, praktika hori ez da beste forma legal berri bat, sozietate laboral bat da. Azkenean hori beste herrialde batzuetara eraman liteke, lasai asko. Hau da, SL bat, SA normal bat balitz bezala. Hemen, praktika on batzuk, jardunbide egoki batzuk aipatu nahiko nituzke, arrakasta izan duten kasu batzuk. Adibidez, eratze faseari dagokionez adibidez, Espainian sozietate laboralen kasua dago, 2015ko erreformaren ondoren, lortu da asko aurrera egitea, finkatze eta jarraitasun faseari dagokionez bereziki. Hor, egon da lege berezi bat langileen parte hartze eta eratzearen gainean 2017ko lege bat, hor Austrian adibidez. Eta
Hor, asko hitz egin da erreleboari buruz, belaunaldi arteko erreleboari buruz. Resuma Batuan 2014an hasi zen hau kontu guzti hau martxan, trusten legealekin, hau da, langileen parte hartze edo EOT-en parte hartziari esker, eta Frantziaren kasuan FSPE repriseko kasua da ezagunena. Eta Estatu Batuetan ere badago kasu ezagun bat, ekimen ezagun bat. Azkar, aipatu nahiko nuke Europar Batasuneko harmonizazioaren kontua. DG Markt izeneko ekimena, hor 2013 eta 2014an hor buruzagietako bat izan nintzen, tira, hor zuzentara horretan parte hartzaileen parte hartzea bultzatzeko hainbat neurri proposatu ziren Europako Parlamentuaren bultzadarekin eta laguntzarekin. Hor hainbat neurri horizontal edo bigun proposatu ziren. Hor iruditu zitzaigun hori garrantzitsua zela alde batera utzita legediaren prozesuak. Horrek luzeak bai dira, denbora eskatzen baitute. Beste neurri batzuk, adibidez, zerga pizgarriak. Hori nahiko kontu eztabaidatsua da. 2021an Alemanian lege berri bat onartu dute, hain zuzen ere sortu berri diren enpresetarako. Eta hor bultzatzen da langileen partaidetza. Nire liburuan bertan garbi ikusi da zerga pizgarriak ez dira aldez aurretik egon behar diren baldintza funtsezko bat, parte hartzea gertatu dadin, langileen parte hartzea gertatu dadin, baina garbi dago oso lagungarri direla. Beraz, zein kopurua, zenbat zerga pizgarri egon behar dira, zer nolako enpresentzako, hor, seguru asko beste kontu batzuk ahazten ditugu eta garrantzitsuak dira. Hau da, ez ditu batzutan alde batera gelditzen zaizkigu, eta horregatik hemen aipatu nahiko nituzke hainbat gomendio. Adibidez, langileen parte hartzea, bultzatzea, enpresa txikitartainetan, badirudi, hobeto funtzionatzen duela, bitartekarien bitartez egiten denean, enpresetan erreleboa gertatzen denean. Adibidez hor fundazioak izan daitezke, aukera bat, edo eraskotako figurak egon daitezke bitartekari gisa funtzionatzeko. Australian, Irlandan, Erresuma Batuan, Hungarian, Frantzian, Eslovenian, hor ikertu dituzte hainbat aukera martxan eta proban jarri dituzte, formula desberdinak, eta ikusi da oso garrantzitsua dela langileak kontuan hartzea eta maila berean jartzea, da hirugarrenak edo hirugarren alderdiak bezain beste partaidetzak erosterako prozesu baten orduan adibidez, edo akzioak erosteko prozesu batean. Esan beharra dago gainera, legedia neurriak ere garrantzitsuak direla parte hartzea errazteko. Eta kostuak murrizteko, transakzioen kostuak murrizteko. Adibidez, Italian, 2019tik, hor badira salbuespen batzuk, enpresa partaidetuetarako, ez dute notariotzarik pasatu behar, eta adibidez badira salbuespenak transakzioetarako, eta badira salbuespenak langileentzako, horren bestez gastuak eta izapideak aurrezten dituzte, eta gainera, aipatu nahi dut, salbuespen hori ez dela bakarrik langileen partaidetzarako, baizik eta oroar, akzioak SL-etan transferitzeko, adibidez. Beraz, hor, izugarria da, bikaina da. Hau da, langileek onura hori izan dezakete. Oso ondo dago. Eta liburuaren aurkezpen txiki hau itxiko dut, hementxe utziko dut, espero dut zuen eztabaida oso emankorra izango dela, gaur goizeko bilera horretan, eta oso pozik nago, benetan, transmisio honek ongi funtzionatu duelako nire autotik. Eskerrik asko. Thank you so much. Muchas gracias. Can you hear me? Yeah, now I have audio again. Bueno, jarraituko dugu konbidatuekin. Jarraian Ogasun eta Fidantza diputatuari emango diogu hitza, Jokin Perona jaunak. Parte hartze indikadoreak fiskalitatean ikuspuntutik aurkeztuko dizkigu. Zurea da hitza. Bueno, egun on denoi,
eskerrik asko etortzetik. Niretzako ore bat eta plazerra da, horren beste ilusio eta lan egin dugun ekimen bati buruz datuak aurkeztea. Aurkezpena 3 zatitan kokatu nahi izan dut, lehenik eta behin aurreko legalen sartu ginenen non geunden Gipuzkoan ekonomia ikuspuntutik, bigarren esparru baten zer egin ginezaken eta zertarako, eta hirugarren arlo baten pixka bat datuak, garapena zein izan da, eta danok ikusteko, diputu jauna Markelek aipatu ditu batzuk, baina garrantzitsu iritzi zait pixkat ikustea garapena zein izan den. Bueno, eman. Eskerrik asko. Bueno, gu 2015 sartu ginen, eta goatzen naiz, 2012-2013 urteako urte gogorrak izan ziren Gipuzkoan, konkurtso gehienak 2012an izan genitun, eta benetan kontestu ekonomikoa nahiko gogorra zen gu sartu ginen garaian. Beraz, argi zeon baita ere, bideon aipatu dira, zigor uste zurka aipatu dezula eta Marianek, enpresak errotzea eta pixkat epeluzeko ikuspegi hori erabat garrantzitsuago eta garrantzitsuago kokatzen zen, izan ere, erabakiak hemen hartzea edo nazioarte mailan hartzea, bilotz ikuspuntutik sensazio desberdina zeukan. Beraz, kontekstua hori zen, eta langabezi tasa ere, 1,3ko langabezi tasa baten geunden. Orain 7an gaude, baina garai hartan punta-puntan geunden langabezi tasa ikuspuntutik. Beraz, ekonomia arlon, benetan, kontestuetan, kontestu hoberena erabakiak hartzeko, eta denbora aldetik ere gauzak zuzen eta azkar hartzeko beharra geneukan. Zentzu hortan, ez dut ezer berrik esango, zutabe garrantzitsuena ekonomia indartsu bat eduki, enpresa indartsuak eta benetan epe luzea ikusiko dutenak. Eta hori, jabetzatik hasita izan ere, enpresa indartsuak baldin badauzkagu, horrek kalitatezko enplegua ekarriko digu, horrek baliabideak ekarriko dizugu, eta zentzu hortan, gure politika, gizarte politika sendo batekin, eramango gaitu, aldundi bezala, lortu nahi dugun helburua eta da, desberdintasun gutxieneko lurraldea duen lekua izatea Europa mailan. Zentzu hortan, ze 3 erabaki edo ze 3 helburu estrategiko antolatu genituen Markel eta Javierren gira izatean, esan behar daukat, Javier zela garai hartan Ogasuneko eta Finantzako diputatua, 3 batipat eta gaina orden horretan. Aurrena, saiatu behar genuen hemen inguruko enpresak errotzen eta sustraitzen epe luzeko ikuspegi horrekin, eta argi eta garbi ikuste genuen langile partaidetza izan zitekela esparru garrantzitsu bat jorratzeko eta hori sendotzeko. Bigarrena, lurraldean sortu zitezken proiektuak sustatzen lagundu, eta hirugarrena, proiektuak eta pertsonak erakarri. Baina erakartzen hasi baino lehen, aurrena, daukaguna zaindu eta lagundu beharreko espiritua geneukan. Lehenengo puntu horren inguruan, langileen partaidetzaren inguruan, bazeuden elemento batzuk benetan interesgarriak Gipuzkoan. Eta lehenengoa da, sensibilitate hori bazegoela, elkarte izaera desberdinen ondorioz, Gipuzkoan bertan, eta hori indartzeko argi eta garbi helburu bat geneukala. Bigarrena, gure fiskalitatean ikuste genuen, 70 eta 80 hamarkadan sortutako enpresa portzentai altu bat zegoela, eta hor, arrisku bat egon zitekeela belaunaldi aldaketa horietan benetan enpresak deslokalizatzeko eta kanporantz joateko, ez? Ikusten genuen baita ere, langileen partaidetzak lantzen duela, ekintzailetzan eta enpresa beste ikuspuntu batetik ikusteko espiritu horretan. Hor ere, hemen zaudete enpresari zunari batzuk, jabetza eta langileen artean ere, prozesu horiek ez dira erraxak izaten, eta hor argi eta garbi ikusi duguna adibide askotan da, langileen partetik, lidergotza fuerteak berdirela benetan, prozesu horiek gauzatzeko, ez direlako batzutan erraxak izaten, ez jabegoarentzako eta ez sartu behar duten langileentzako. Beraz hor, lidergotza horiek sortu behar dira, ikusi bai ditugu kasuak ez direnak gauzatu, lidergotza hori ez delako egon. Eta, beti ere, baita ere, langileen partaidetzak badauka epe luzeko ikuspegi hori, ikuspegi industriala, berrinbertsioarena, eta hori erabat lerrokatzen dena aldunditikan bultzatu nahi ditugun elementuen artean. Eta azkenik, baipatu da bezala,
eta bideoan ere askok aipatu dezute, erabakitze eguneak benetan hemen geratzea. Ze instrumento ditugu Aldundian? Javierrek aipatuko dizkitzue pixka bat sustapen ekonomikotik, bi adar nagusi ditugu, sustapen ekonomikotik zer egin dezakegun, eta beste aldetik daukagun eskumena fiskalitatean. Horre, sartu ginenean segituan 2016an lehenengo foro arau bat onartu genuen, eskema fiskal batekin, xehetasunetan ene sartuko, baina gehien bat zen, bai saltzaileen ikuspegitik eta bai erosleen ikuspegitik. Bi ikuspegi uztartzen saiatu gara, eta zentzurtan eskema fiskal bat konsolidatzen dijoana, eta urtez urte hobekuntzak txertatzen ari garenak. Gero 2019an, eta hor Jensek ere bideoan aipatu du, saleen inguruan, baita ere langileek parte hartze hori enpresak gaizki doazenetan, ikustegunen 2016ko eskemak zeuzkala hobekuntza batzuk, eta pentsateko gena izan zen, ekonomia ondo dijoa, baina momenturen baten bai eduki beharko dugu baita ere, berri inbertitzeko edo enpresak berriro hasteko prozesu horietan, Marian ikusten nahi naiz, eskema bat gutxinez, ez genekikun krisian etorriko zen, baina estruktura bintzat arauan onartuta eduki, krisi etortzen zenako, preste edukitzeko. Ez da guk bola bat geneukala, ez genekien 2020an COVID etorriko zela, baina bai irutzen zitzaigun arruatu egin behar genuela, eta eskema hori bintzat prest eduki, eta gero 2020an egin genua izan zen, bai amaztikoa eta bemenezikoa egokitu foru dekretu araben bitartez, benetan prozesu horiek areagotu zitezen eta gauzatu zitezen. Beraz, hau pixka bat espiritua eta helburuak. Eta orain, datuak, goi mailako datu nagusienak Markelek eman dizkizue, 1.728 pertsona azkenengo 5 urte hauetan, bai ikusten da garapen bat argi eta garbi hazkundean, ez? Horre, COVID garaian egon dira operazio batzuk ere bai, horre malgutu ditugu fiskalitatearetik gai batzuk, baina benetan beharrezko ikusten zanak, bazedolako proiektu batzuk ez bakarrik, zailtasunak eduko zituztetenak, baizik eta baita ere, inbertsioko proiektuak zeuzkatenak, eta langile behaiek sartu beste operazio baten barrenean, operazioiek egiteko, ez? Beraz, horre bai egon da, benetan garapen positibo bat arlo hortan. Genero ikuspuntutik, hemen dakizuenez gure fiskalitateak badauka, premio bat ezela edo sari handiago bat, emakumeentzat gizonezkoentzat batzuk. Azkenen genero ikuspetia bai da guretzako garrantzitsua. Hemen gutxi gora bera, 4tik 1 emakumeak izan dira azkeneko 5 urte hauetan, eta 4tik 3 gizonak. Baina, zentzu horretan, baita ere, Aldundia partetik bintzat jarraituko dugu, keinu gehigarriak egiten, genero ikuspuntutik ere berdintasun hortan gerturatu gaitezen. Enpresa ikuspuntutik, garapen hor daukazu, eta hemen minutu batean bai kontatu nahiko nuke anekdota bat, bideoan ikusi dugu Nutal jauna, Graham Nutal, hau erresuma batuan 2014an indarrean jarri zen langileen partaidetzako ereduaren inspiratzaile nagusia, eta Asleren bitartez Donostian egon zen, berarekin bildu ginen, eta goratzen naiz bilera batean Javi eta hemen daude teknikari batzuekin, guk gure Gipuzkoatik, gure apaltasunez esplikatzen zer egiten eginen, 2017 urtea zen, ondorioz 2016ko datuak geneukan, eta zentzu hortan, esan genien, lehen gorten 40 enpresa sartu dira, eta hortxe guaz, pixkanaka, saiatzen, eta galdetu zigun, badakizu erresuma batu osoan zenbat enpresa sartu diren aurreko urtean langileen partaidetzan, kontzeptua desberdina da, baina pixkat egin zutenetan, gugatu ginen bida, eta zenbat, eta 86 erresuma batu osoan. Beraz, pixkat, askotan gertatzen zaiguna, ispiluari begiratu eta gehonen buruan akatsak bakarrik ikusten ditugu, baina pixkat, konparatzen azte ganen, burua ateatzen azte gara, Orduan, bai etortu behar dut, gure apaltasunetik, barrotasun puntu bat bai eukik genuen momentu honetan, zen, kontxo, erresuma batu osoan, 86 baldin badia, eta Gipuzkoan 40, ez giztik hain gaizki. Así que, hori, benetan, indarra eman zigon, harik eta gehiago lanean jarraitzeko, ez? Eta hemen baita ere beste datu kurioso bat, azkenen, hasieran, bai zelkatu nahi izan dugu, enpresan tamainaren arabera. Aipatu dugun bezala, gure kezka nagusiena belaunaldi aldaketan zentratuta zeon, gehien bat, esparru horietan, hor fiskalitatea nahiko eraginkorra dela esango nuke, baina bai ikusten nahi garapen bat, enpresa handietan ere bai,
ez fiskalitateak bakarrik, eta jensek aipatu du, fiskalitateak lagundu egingo du, baina ezin du izan arrazoi nagusiena operazioak egiteko, baina bai enpresa handietan ikusten egia, pertsonak fidelizatzeko tresna bat bezala erabili daitekela. Ez jende asko, baina 2, 3, 4, 5 pertsona, elementu benetan garrantzitsuak epe luze begira enpresan lerrokatzea beraien arlo profesionala enpresaren etorkizunarekin, eta 25% azkenengo urtean enpresa 250 langile baino gehiago enpresak egin dituzte operazioak. Beraz, ikusiko da etorkizunan ze garapen daukan, baina buk aurre ikusita geneukanetik haratago ere erabiltzen ari da eskema hau. Beraz, zentzu hortan nik uste albiste ona izan daitekela hori. Eta azkenengo hau, pixkat inbertsio ez. 1.728 pertsona hauek 319 enpresa horietan zenbat inbertitu dute orain arte. Azkeneko 5 urtetan 26 milioi euroko inbertsio bat egin dute. Hau da, pertsona horiek berain potxekotik diru atera eta enpresetan jarri dute. Zen eta hor, bai patu da Grain eta batzun partetik, erresuma batuan trastak egiten dira, baina ekarpenik ez dute egiten. Langileek ez dute ekarpenik egiten. Eta hori ere esan zigun, zuek daukazue eskozesan bizioa, zuek esfortzu bat eskatzen dut, eta klaro, esfortzu bat edo kostatze ez dana, ez da berdin baloratzen kostatze dana bezain beste. Beraz, hori da ezinbesteko balore bat baita ere proiektuan lerrokatzeko. Beraz, inbertsio funtsa asko hitz egiten dugu, guk esaten dugu, Gipuzkoan momentu honetan daukagula 26 milioi euroko funts bat, langileek osatutako funts bat, 300 enpresetan inbertituta dauzkatenak. Beraz, ikusiko dugu etorkizunera begira, ze ondori dauzkan, baina ikusten da garapena nahiko positiboa izaten ari dela. Eta amaitzeko, zein da Gipuzkoarako nahi dugun eredua, eta nik honei erantzuteko, eta Tomasek aipatu du pixkat, aurreko belaunaldiak zer egin duten ikusiko nuke, ze balorek edukituko dituzten, egokitu egungo kontestura, eta niri hor burura etortzen zaizkit, pixkat, esfortzua, sakrifizioa, epeluzek ikuspegi hori, berrinbertsioaren kultura, baina betire ambizioz. Apaltasunetik, baina ambizioz. Betire, hobekuntza, etengabeko hobekuntza prozesu horretan. Eta horrek bizutade nagusi ditu nire ustez, eta beti da nik egin izana, eta da munduari begiratu praktika honenak ikusi, guk esparru honetan egin dugu eta bestetan ere egiten egia, ze egiten ari dira honenak, eta gurera ekarri baditzakegu, ekartzen saiatu hori bat. Eta bigarrena, kolaborazio eta lantaldea. Eta hemen, esan duten bezala, enpresario, jabe, gerente, arduradun, ordezkari, elkarte asko zaudete, nik bai eskertu nahiko nizkizueko, porque zuengatik eta zuek egin dituzuen ekarpenengatik, gai izan gea, baita ere, bai sustapen ekonomikoko zuzendari eta teknikari, eta bai ogasun eta finantza departamentuko zuzendari eta teknikariekin, elkarlanean, eskema hau sortu eta indartu, eta urtez urte ditugun operazioak, gure gana ekarri, eta identifikatzen saiatu ze hobetu dezakegun. Beraz, hau ez da Gipuzkoako Foru Aldundiaren lana bakarrik, baizik eta hau da Gipuzkoa osatzen dugun pertsona eta eragile desberdinen izerdia eta lanen ondorio da, eta nire partetik aitortu eta eskertu danoi egin dezuen lana hau posible izan dadin. Besterik gabe, Javier, nahi genen. Eta gaurko azken gonbidatuarekin goaz, Javier Larrañaga jauna, ekonomia sustapeneko, turismoko eta landa inguruneko diputatua da. Amaierako hitzaldi honek Gipuzkoa eta partaidetza izenburua dauka, zurea da hitza. Egun on danoi, eskerrik asko, bertara gerturatu zeaten danoi. Azkenak beti arrisku bat izaten du, eta da normalien gauza interesgarri gehienak esan da oten diela. Eta gehonik baina itu nion persona bati ekitaldi honak izan behar izate zebela itxialdiko hitz gutxi eta kafe asko. Gaur ez dakit kafeik izango deun, berriz COVID-eko gai edalata, baina behintzat aukera izango deu geure artean hitz egiteko eta pixkat geure sarie sendotzeko.
Diputatu nagusiak esatezun hasieran, guk hasieratik beti garbi izan dugu ekonomi indartsu bat nahi gendula, ekonomi indartsu bat utzi behar diola, ondorengo belaunaldiei aurrekoek guri utzi diguen bezalaxe, eta horren gainean izango dalako gero ongizate maila sustentatuko duen sistema. Eta era bertan, helburu bezala jartzen dugu baitare zuzenean, nahi deula desberdinkeri gutxieneko lurralde izaten segi mundu mailan. Beraz, guk pentsatzen duguna da, partaidetzako eredu honek bi helburu horiekin guztiz bat egiten dula eta lagunduko gaitula helburu hortako viaje hortan, ez. No voy a ser en esa boca corto y por tanto siguiendo. Laburraritzeko bokazio horretan, garai hartan entzun nuena, errepikatuz edo gogoan izan da, aipatu egingo ditut tresna batzuk, labur-labur batzuk aipatu baitira dagoeneko, eta batez ere erronketan jarriko dut arreta. Erronkak ikuspegi ekonomikotik, ikuspegi sozialetik eta ereduaren beraren erronkei buruz hitz egingo dut. Biak uztartzen saiatuko naiz. Tresnei dagokinez laguntza programak ditugu ikuspegi klasiko batetik eta programa horietan ere hobekuntzak egiten ari gara, ikasten ari gara eta emaitzak ematen ari dira. Neurri fiskalak ditugu, Jokinek aipatu duen bezala, eta hor jarraipena egiten ari gara eta ikasten ari gara. Un componente y un reto. Finantzaketari dagokionez, ikusi genuen honek erronka bat zekarrera. Normalean partaietza programetara etortzen diren pertsonak egoten dira fase batean, non baituzten beraien hipotekak, familiarekiko konpromisoak, finantzarioki, eta ez dut txarrik esango, bankuei buruz, baina normalean behar izaten dutela berme babes bat. Horretarako elkargirekin akordio bat egin genuen, hildo bat ateratzeko, eta esango nuke ongi funtzionatu duela. Eta berme osagarri horrekin, partaidetza programan parte hartu nahi dutenek, finantzaketa eskuratu dezakete. Eta horretaz gain, ere esan dut ikasi egiten dugula, ikaskuntza jarraia da, kolektiboa, eta esango nuke zorionekoak garela badugulako ekosistema bat, non helburu batzuk partekatzen ditugun, eta non elkarrengandik ikasten dugun. Eta etorkizuna eraiki zen baitan, garatu ditugu ikaskuntza prozesua, baino baita ere esperimentaziorako prozesuak. Hortik ikasi egiten dugu eta proiektu pilotuak ditugu. Baditugu enpresak parte hartzen ari direnak eta jauzi kualitatiboak egiteko aukera emango digutenak. Edo behintzat lan horretan erraztuko dutenak. Eta bidaia partekatua da eta baita ere esango nuke guztion artean ahalegin bat egiten dugula, urrats interesgarriak ematen ari garela. Balioen kultura hori indartzeko, esango nuke horri esker iritsi garela. Ona, ahaleginaren kultura esan dugu, epe luzeko begiradarena, konpromiso kolektibo bat proiektuarekiko eta aldi berean gizartarekiko eta lurraldearekiko. Beraz, erronken zati horretan, jarri nahiko nuke arreta, eta iruditzen zait partaidetza ereduak ez duela bere horretan ekartzen lehiakortasuna, baina bai ekartzen dituela zuntz garrantzitsuak indartzeko lehiakortasun hori. Eta esango nuke, lehenik eta behin, hori horrela dela laguntzen digulako proiektu kolektibo bat sortzen, non norbanakoaren ahaleginak norabide berean jartzen diren, eta xede komun eta partekatu bat izateko. Epe luzeko ikuspegi batekin, erabaki guneak ere egonkortzeko, hori izan zen hasieran elkartu gintuena, ez da? Talentua fidelizatzeko, eta badakita horretik esan diren gauza asko errepikatzen ari naizela, baina aipatu nahi ditut kohesioari laguntzen diotelako.
Eta horrek gainera zerikusia du ahalik eta desberdintasun gutxien dituen lurraldea izateko dugun xedearekin. Erronkei buruz ari bagara, eta saiatuko naiz hori erronka orokorrekin uztartzen, ereduak berak dituen erronkekin lotuta baitaude, esango nuke, gero eta sakabanatuago daudela gure enpresen ereduak, geografikoki ere. Eta hori dela eta aniztasuna kudeatzeko erronka dugu, aniztasun kulturala, aniztasuna ere partaidetzari dagokionez, eta orain partaidetza zaren izenean esan nahi dut pertsona batek eskaintzen duen denbora. Pertsona bat zegoen egiten ari garen proiektu batean, eta berak esaten zigun gure gurasoek enpresan parte hartu zutela, lan egin zutela, zuek 6-7 enpresetan lan egingo duzuela, eta zuen seme-alabak arituko dira 6-7 enpresetan aldi berean. Ez dakit 6 edo 7 izango diren, baina bai iruditzen zait etorkizuneko eszenarioan gero eta maizago ikusiko dugula pertsona batek hainbat enpresentzat lan egiten duela, hainbat proiekturentzat, enpresa batentzat baino gehiagorentzat. Beraz, partaidetzazko ereduek, partaidetzazkoak ez direnen bezala, harremandu egin beharko dituzke eskemak, eta eskema horietan egon beharko dira ehuneko harremanak eta partzialak. Beraz, dibertsitate kulturalaz gain kudeatu egin beharko da ere partaidetzaren dibertsitate hori. Horretaz gain, eraldaketa digital bat dugu, erabaki egitura gero eta deszentralizatuagoetara eramaten gaituena. Beraz, berriro ere, partaidetza eredua zabaldu arren, horiekin batera bizitzen ikasi beharko dugu. Esango nuke, eredu hori gehiago gerturatzen zaiela bizikidetzaren erronketara, deszentralizazio eta banaketa erronka horietara. Baina bere horretan ere erronka bat izango da. Erronka bat izango da, hain zuzen ere, deszentralizazio hori dela eta, edo horren aurrean, badagoelako eskatzen den zerbait, eta da lidergo sendoena. Jokinek aipatu du. Beraz, oreka baten beharrean gaude. Behar ditugu, lidergo oso sendoak, partaidetza eredua funtsiona dezan, baina aldi berean behar dugu, norabidea kontuan hartuta, behar dugu erabakiak dezentralizatuak izatea. Ez dakit nola izango garen gai, hori biak bateratzeko, baina erronka bat da, zalantzarik gabe, eta noski bidean ikasi egingo dugu. Lidergo sendoak behar dira, pertsonek eta partaidetza ereduetan sartzen direnek, hor sartzen direnean pentsatzen badute haien lanpostua erosten ari direla, agian oker ibiliko dira eta agian horrek proiektuari zama bat ekarriko dio. Batzuetan gertatzen da, bazkidea direnak eta ez direnak elkarrekin ari direla, eta batek pentsatzen badu, beste baino eskubide gehiago duela, bagian ere oker dabil. Duzuna ez delako eskubide gehiago, baizik eta bete behar gehiago. Eta eredugarria izan behar da zure jokamoldea. Beraz, ikusi duguna da, lidergo sendoak behar ditugula, eta indartu egin behar dela, batez ere enpresaren kultura, konpromiso kolektiboa, konpromisoa proiektuarekiko eta lurraldarekiko eta gizartarekiko. Hau da, ahaleginaren kultura eta lankidetzarena. Oen bai bukatzen dut, nik uste dut garbi dago sinesten deula, eredu hontan, eta sinisten deula lurralde bezala lehiakortasuneko bidai hontan benetan lagunduko digula.
Lurralde lehiakor batek eskatzen ditu enpresa lehiakorrak, eskatzen ditu persona lehiakorrak eta eskatzen ditu baita ere instituzio lehiakorrak. Bueno, guk bide hortan guez, nik uste dut badaukegula, hemen elkarlaneako minbre asko dauzkeu, eta sinisten dugu eredu honek, benetan bide hortan lagunduko digula. Eta lagunduko digula lurralde bezala ekonomi indartsu bat izaten, lurralde lehiakor bat izaten, eta beraz, gure ondorengo belaunaldiei, ongizate mailako eredu sostengarri eta indartsu bat uzten. Aurreko belaunaldiek gurekin egin den bezalaxe. Eta hori guztia, desberdinkeri gutxieneko lurralde izaten segiz. Eskarrik asko danoi, eskarrik asko ez bakarrik gaurko ekitaldi hau posible indezuen hoi, baizik eta baita ere bidai hau posible egiten dezuen hoi, eta gu aldundi bezala zuen esku egongo gea, bidai honetan, bide lagun izateko eta etorkizuneko erronka hauek alkarrekin egiteko. Eskarrik asko danoi. Bueno, Javier, hitz gutxi izan dira, interesgarriak, eta kafe asko dator, berez, ekitaldi ona izan dugu. Bueno, bukarara iritsi gara, jarraian kafetxo bat eskainiko dizuegu, eta kilometro zeroko produktu ekologikoak ere, ingurune ezin hobe honetan gainera. Itenten zaretenean, cuando salgáis también os daremos entrega. Ateratzen zaretenean ere emango dizuegu aipatu dugun liburu hori. Ideia partekatzeko, mila esker eta hurrengora arte.